Kaixo, nik landutako gaia funtzioak izan dira, hirugarren DH-en lantzeko asmoarekin pentsatuta dago, eta bi kapitulu ditu. Lehenengoa funtzioak eta grafikoak deitzen da, eta bigarrena funtzio linealak. Funtzioak eta grafikoen barruan daukagu lehenengo puntua funtzioaren esan nahian, eta bertan azten gara bideotxo batekin, eta bideo horren barruan agertzen dena da funtzioaren azalpena eta parametro importanteen azalpena ere bai. Ne? Eta bideo ikusita lantzen dena da apel bat non ikusten den funtzioa daukagu, ala ez, ez? Lehenengo puntuan bai dagokio funtzio bati, ez? Eta bigarrenean, kasu honetan, ez daukagu funtziorik. Bale, bigarren puntua izan da ariketa bat lantzeko definizio eremua eta ibilbidea eta irriztagailuan merituz egiten dagoena eta lortzea hainbat funtzio eta egin behar dela da egin behar dela bilatzea definizio denua eta ibilbidea, bale? Gero, hirugarren puntuan hainbat grafikoak hainbat grafiko agertzen zaizkigu eta hainbat galdera ikusteko beraiek dakiten ondo interpretatzen grafiko horiek. Eta gero azkenik, ere bai agertzen dira hainbat funtzio, eta ikusi behar dutaren dira periodikoak, ala ez periodikoak diren, ba? Eta gero, bigarren kapituluan daukagu ekuazio sistemen ebazpen grafikoa, eta lego bai agertzen zaigu bideo sarrera bat, eta bertan azaltzen da zelan egiten den grafikoki ebazteko sistema bat, bale? Eta hemen gehien bat interesatzen dena da jakitea ditugu soluzio motak. Ez erratatzen den zea zuzenak parado bat direnean, edo kontzitzen dutenean, edo puntu bakar batean mozten direnean, bale? Eta gero azkenik, proportzionaltasun funtzioa eta funtzio lineala lantzeko egiten duena da, erabiltzen duguna da A, eta lehenengoan egiten duguna da N 0 bihurtuta ikusteko guztiak jatorritik pasatzen direla, N-ren balioa aldatu, N-ren balioa aldatu, eta ikusteko zer gertatzen den baldarekin. Eta gero funtzio linealarekin, ja, N ere bai aldatuko dugu, eta ikusiko dugu, ja, usten dugula jatorria, eta, pendientea ere bai, ba, aldatuko dugu. Eta gero azken ariketa izan da, ba, hainbat funtzio eman da, ba, lotzeko dagozkien zuzenekin, bai? Eta hau izan da, egindako liburua. Ezin dut esan abertzean funtzionatu duen, zene nire asmoa zen ikasleekin lantzea, baina horren gabiltza beste gai bat bukatzen eta hori, eta ez dut tarterik izan lantzeko funtzioa. Bai? Orduan, bueno, esango dena izango da, izan dituen zailtasunak ba, hori, liburu egiteko. Eta nire gaitu dena izan da oso gai zabal hartu dudala, zabelegia, eta nire asmoa zen ez dakit jarraitzea da, liburuaren gidoia eta GeoGebrarekin bete. Eta hori ez dela GeoGebraren helburua, ze adibidez hau grafikoak interpretatzeko manuen buruan egitea olako zerbait, baina eta gero ez nekien praktikara eraman. Eta aurkitu nuen hortik ja eginda zegoen zerbait eta bueno, tartekatu nuen emendik bai. Orduan, ikusten dudana dela erabilgarriagoa edo
beste gauza batzuk egiteko, orduan mota honetakoak bai, errazagoak direla eta ikasleak ere bai errastasunez lantzen dutela eta ikusten dutela. Eta orduan, bueno, ba, hori izan da kurtso bat ikusi dudana, bai. Bale, ba, hau da guztia.